Un dia perfecte per volar filmari dagokion prentsaurrekoari hasiera emango diogu. Horretarako ditugu gurekin zuzendari, gidoilari eta aktore Marretxa eta Sergi López aktorea, eta zuen galderei erantzuteko prest dituzue. Lehenbizikoa mesedez. Egunon. Mark. Naturaltasuna, irudimena, fantasia, osagaiak ikusi ditut oso garrantzitsuak filmean, ez dakit hori baino gehiagorik ote dagoen, zuk aipatu nahiko zenukena, familia behar bada. Egunon. Un día perfecto para volar filmak hitz egiten du batez ere aitatasunaz, nahi izandako aitatasunaz, eraikia eta positiboaz. Eta hortik abiatuta, halako jolas bat da, zeinean lausotu egiten baita, muga hori bizi izandako bizitzaren eta amets izandako bizitzaren artekoa, eta ordena sartzen da paisaia, halako ikuspegi panteista batekin, paisaia hori objektuak garrantzitsuak dira, dela kometa, dela txorimaloa, mahastiak, ura, arrokak, zuaitzak, eta ikuspegi animista horretatik ere objektu magiko horiek bizidunak, eta hortik abiatuta totum revolutun bat da, nahaste borraste bat. Ez da zu behar, filma hasten dela, eta sortzen dela, ipui baten ideiarekin, nik rock semeari kontatzen diodan ipui batetik, Barcelona sartzen geranean eta butxadurak daudenean, eta dena hasi zen duela urte asko, nik ipui bat kontatzen niola, erraldoiaren pelotaren ipuia kontatzen nioan, eta beak esaten zuen gasolendegi batean, esaten zer da hori, eta nik esaten nioan, erraldoi bat erori zaion pelota bat, eta hor sortu zen ideia, eta handi pasatzen garen bakoitzean esaten dit. Erraldoiaren pelotaren ipuia, eta nik esaten diot. Ipui hori 1251 atala, eta hartzen du jantzi praka magikoak eta gordasun hartu, eta egan abiatzen da Win-Wan-Wenen basoeraino, eta Win-Wan-We mintzatzen diren bakarrik mintzatzen direnak, eta beste batzuk katalanez hitz egiten dute, eta hor abiatzen da erraldoia txerritxoak bilatzeko, jateko, beti jateaz pentsatzen ari delako, baso barruan badago perretxeko magikoa, untxi txuria, belarri gorriduna, eta hor historia hori guztia dago. Orduan rock hasi zen pertsonaiakin elkarrera egiten, eta haiekin zuzenean mintzatzen da, aria proposatzen dizkie, eta hortik abiatu daudena. Urte horiek guztiak autoan sartuta, eta kontatutako ipuitik, halako gidoi bat lortzea elkarrizketa askorekin, normalean ez ditut elkarrizketa asko sartzen nire filmetan, eta hortik abiatuta, gizat talde osoa sartzen da, Sergi eta gainerako jendea. Etxean filmatu genituen, hor bizi gara, hor bainatzera joaten gara, filman agertzen dena, eta kometa aizatzen denekoa ere, leku berbera da. Beraz, da nasketa hori, errealaren eta irudikatutakoaren arteko jolas hori, baita ispilu jolasa ere badago. Ikasketa joan etorrikoa, rock dago, baina rocken aurrean ispilu bat dago, eta orduan sortzen da elkarrizketa bat, ikasketa joan etorria. Kaixo. Erantzun diozu nire galderari, baina nik jakin nahi nuen, zer zeukan barruan film honen familiar hau, eta etxe ondoan filmatua, nondik zetorren ideia? Irudikatzen dut zure semeari Rocky egindako omenaldia, eta gero jakin nahi nuen, eta bilontzat, da galdera hau,
Sergirentzat ere bai, ea gidoia oso itxia zen edo improvisazio asko izan ote den Sergiren partetik edo Roken partetik. Filma da aita batek bere semeari egiten dion ekintza maitasunezko ekintza bat eta testamendu bat ere bada, ni ez nagoenean bera ez dagongo edo ni ez nagoenean bere egongo da, orduan uste dut aita batek egin dezakeen gauza onena dela. Hortik abiatuta gauza berean errepikatuko dut, aitatasunaz mintzatzen da filma, eta aitatasun hori film osoan zehar ikusten da, dela Sergiren personaian, edo erraldoiarengan, edo paisaian. Aitatasuna ulertuta, gauza positibo moduan ulertuta. Aitatasun inposatzailezko film asko ikusi zen dugu, patriarkatua esaten zaiona alegia. Eta filmean beste ikuspegi batera jotzen dugu. Ez dago inposaketarik, baizik eta inklusio bat, barne sartze bat, ikasketa bat dago ikusmina sustatzea eta elkarrizketa bat dago heldu baten eta mutiko baten artean. Eta hori da filma. Gidoia oso landua dago. Oso denbora gutxi izan genuen filmatzeko. Gogo handiak bai zeuden. Espontaneitasuna eta berezkotasuna sustatzeko eta personaia guztiei zeriela alako benekotasun eta freskotasun bat. Ezakizuk ezer esan nahi duzun? Film hau da pixka bat mirari bat bezala. Filmatutako mirari bat. Egia da, oinarria aita seme harreman batetik abiatzen dela lagun batekin, Rokekin ere, elkar ezagutzen dugu, asfaltetik eta azkenean erabaki genuen filmatzea, Rokentzat, mutikorentzat ezagunak diren lekuetan, dena jarrita dago. Erretiluan zerbait gertatu dadin, baina gero ama Virginia gertu daiteke edo ez, eta ni irudipena dut filmatu genituen egun gutxi haietan miraria, goiz ez eta arratsaldez gertatzen zela, ikustea nola ume bat zure begien aurrean badaki film bat dela, eta hala ere gaitasuna dauka, helduok galdu duguna, mirestuta geratzeko segundu batean, eta egan jartzeko, hori harri bitxi bat da, gizakiaren harri bitxi bat da, lekukotasun bat da, ez bakarrik semearen zau, baizik eta munduko seme guztientzat, denontzat. Dana oso idatzita zegoen, konplizitate hori, Roken eta nire personaren artean zegoen kimika hori sendotzeko, baina Rokek ipuia ezagutzen du buruz eta kontatzen dio danean, berak zuzendu egiten da, eta sartuz doa barruan, eta uste dut horrek ematen diola indarra egunen batean, ipui bat kontatzen zigutenean, sinestu egiten genuela. Eta hori oso indartsua da. Fikzioaren indarra, alegiaren indarra, ukiezinaren indarra, irudimenaren indarra, hori itzela da, eta naturaltasuna, ezagit, Rok hildo horretan asko lagundu digu, bai? Arekin antzestea, ezin zara haren mendean egon behar duzu, etengabe presente egon behar duzu, eta naturaltasuna berez dator, ez? Sergiri jarretzen gaitu zenok, zorionekoa gara, zeren eta oraingoan zinemaldi honetan, jazen bai lanetan ikusi zaitugu, eta nire galdera da, esan duzun bezala mirari bat da, filmatzea, erraza izan da, ez, Rokekin. Bai, mirari bat izan da, zein erraza izan den.
eta aurrak ia plano guztietan egon behar zuen, eta ez bazuen jolastu nahi, eta jolastea zerbaitera, une jakin batean, beak ez badu nahi, badana pikutara joaten da. Eta beste galdera, Marki, lehen unetik pentsatu zenuen zure semearengan, edo beste aurren batengan pentsatu zenuen film honetarako? Tira, aita naiz, baina hala ere, arbitxi bat baldin baduzu eta maitamenduta baldin baduzu, ez zera albokoaren gana joango. Bai, inspirazioaren abia puntua, Rocky bidaltzen dion begirada da. Egunon, Mark, galdetu nahi nizun filmaren planteamendu narratiboaz, zeren eta filma kontatuta dago aurraren begiradatik. Aurraren inguruko filma, baina gehiago da aurraren gandik egindako filma. Beste film batzuetan faltan hartzen zena, beti zegoela kanpoko begiratu bat aur horren gainean, baina sakondu gabe ark benetan sentitu, pensatu edo munduari nola begiratzen dion. Begiratu oso urrun errotikoa da, oso radikala, oso gurearen oso bestelakoa. Eta bestalde, soinuaren tratamendua film honetan, beste personaia bat bezala da, ez? Eta kredituak ikusita, uste dut, jende askok lan egin duela hortan, teknikari asko, Pauso Biraz eta bar, eta hor ikusten da ze garrantzi eman diozun. Lehenbiziko galdera da, filma esan dugu lehen, halako portreta bat da, bizirikoa, aita seme batzuen bizitza intimoaren ingurukoa, eta nola aztertzen dugun historio hori, ezagutzaren transmisioaren bitartez, ahoz gaukoa, eta hortik abiatuz, beak eta lan izugarri baten bidez, hori ez da improvisatzen, hori mutiko baten bizitza da, orduan 6 urte terdi zeuzkan, eta bere bizitza osoa da, eta beak eta lan bat da, aita bezala arekin egoteko privilegio izatea, ordu asko dira, eta zure egun osoa zure mutikoarekin zaude, eta aprobetxatu egiten duzu. Hor badago motxila bat, halako giza dimensio bat, eta motxila hori horretan dauzkazu zure lanabesak, eta hortik abiatuta begirada bat eraikitzen duzu. Eta behaketa bat, ez nire mundutik, mundu ezkutu batetik, leize barrutik, baizik eta parte hartuz eta ikasiz. Ispilu jolasena, lehen aipatu dudana. Oso garrantzitsua da partekatzea. Partekatzea, behatzea, eraikitzea, gauzak, faltan hartzen dituzun gauzak batzutan. Eta hortik abiatuta dena orbitan bezala dago horren inguruan, hartu ditugu gauzatxoak han eta hemen, eta egin dugu hau film bat da. Gero esan duzun bezala, hor badago berrera ikitze lan bat, batez ere postprodukzioan, pentsatu behar da, hau orbita industrial guztitik kanpo egin genuela, planteamendua, filmatzearen planteamendua zen, talde bat ginen, gauza bat egingo genuen, filmatu zinema modu profesionalean, eta tito, eta hortik abiatuta material itzela geneukan, eta txingurri lana oso komplexua, elkarrezketa muntatzea, soinu bandak muntatzea, soinua egitura narratibo moduan hartuta noski, irudi montaketa noski, oso garrantzitsua, eta taldea noski. Laborategia, eta lonatua, Pau nire anaiaren soinu banda, uste dut, hor filma pixka bat hilotzen hasten dela. Pixka bat trascendituz bezala, bai.
egunerokotasun hori nola kudeatzen duzu adibidez. Nola sartzen den, nola irteten den filmean, postprodukzioan gauza berbera gertatu zaigu. Dana jariatzen zen, ez egoen asmo berezirik, dana gauzak egokituz joan gara, saiatu gara, dena jariatu zedin. Eta gaitasuna eta perspektiba izan behar genuen, ikusteko ongi doa gaizki, eta azkenean, lehen Sergirekin komentatzen, filmean ikusten den guztia, da filmatu dugun guztia, plano bat izan ezik, gainerako guztia montatuta zegoen. Filmatutako ia guztia dago filmean. Bitxia da. Markentzako galdera, zergatik sartzen duzu zinema fantastikoaren halo hori filmean, eta gero osagai tragiko bat dauka, lehen esan duzun testamentu izaera horregatik. Filmak aitatasunaz maitatzen baldin bada, aita non nahi dago filmean, eta aita modu positiboan ulertua ez gauza inposatua bezala, baizik, eta babes gisa umeek estimatua izatea behar dute, maitasuna behar dute, halako argi bero bat darie, jendea hurbiltu dedin. Lehenbizi dauzkate gurasoak, noski, orduan aita, da ondoan dagoena eta lagun egiten diona, ez zer inposatu nahi, ez da zuzendu nahi ere, lagun egiten dio babestua eta maitatua sentitu dedin, eta egan egin ahal izan dezan, eta behar libre izan dedin, hori da filma. Eta hortik abiatuta, jakin mina sustatzearen lan hori dago, hor badago ikuspegi panteista hori, ia magikoa, paisaiaren sorreraz, eta absentziaz mintzatzen da. Diozun bezala. Sergi ausente dago, denok gaude erraldoia ausente, denok gaude ausente, baina mutik hori lagun egiten diogu ez dugu bakarrik guzten. Segurtasuna ematen diogu, librea, autonomo eta independentea izan dedin. Hori da abia puntua nolabait. Halako klik bat sortzen da eta beste aldera pasatzen gara, eta ausenteen hildakoen munduragoaz. Dena dago ausente, baina dena existitzen da aldi berean. Bai Sergiren personaia, da lagun ikusezina, jende askok izan duena, baina askotan orduak emango zenituzke ari besarkatuta, baina beti ere presente dago, eta umeek behar dituzte, maituko dituen norbait, haiekin egongo den norbait, zapalduko ez dituena besarkatzean eta bizitzen utziko diena. Hori da bizka bat. Kredituetan agertzen dira 6 personaia, zuek biak, aurra, kometa, txorimaloa, eta gero izen propio bat, erraldoi bezala aipatua, eta galdetu nuen izun, giza presentzia dagoen film batean, laugarren izen hori ez naiz konturatu, erraldea eta ez dakiz zein kredituetan ikusten dena. Eta osagai horretaz galdetu nahi nizun. Presentzia oso zehatzak daude, zein da laugarren giza presentzia hori? Inurriak gaineratu nahi genituen, baina hanbeste zeuden, ez ziren inoiz bukatuko, gaineratu nahi genituen arrokak, maastiak, erraldoia batzuetan, Jose Maria Sanzek antzesten du, eta halako eztabaida bat izan zen, agertuko da edo ez agertuko da. Eta orduan pentsatu genuen bazegoela halako silueta bat, halako batean, badaude pinu batzuk, eta orduan silueta bat ikusten da, eta hori zer da, erraldoia da, nekazari bat da, norbait da, eta horrek puntu bat ematen digu,
Eta bapatean historiatik ateatzen zara. Eta begira dagoen norbait da. Unetxo bada, Eta ikusleari gogorarazten diona film batean gaudela. Eta norbait dagoela kanpotik begira. Egunon, jakin nahi nuen, mutikak ikusi aldu filma gustatu zaio, nola ikusi du bere burua, ze... Ikusten du etxean jaten ari garen bezala, edo dutxatzen ero, ondartzara joaten garen bezala, naturaltasun osoz, bai, ez dago inongo arazorik. Suposatzen dut... Zurgin baten semea, normala izango da. Bueno, ikusten ditu aulkiak eta aitak egiten ditu aulkiak eta besteak egiten ditu filmak. Berarentzat ez dago hor gauza berezirik, guztiz normal ikusten du. Sí, ahora me voy a salir un poco del tema de la película. Filmaren gaitik irtengo naiz pixka bat galdetu nahi dut, hemen nago, bai. Ea, igandea egun perfektoa ote dan egan egiteko, eskerrik asko. Igande guztiak dira perfektoak egan egiteko. Astelenak arte, askatasunean. Kaixo. Mutikoarekin jarraituz, zure semerekin, film honetan nola daramatza absentzien gaia eta eriotzaren gaia, nork? Semeak? Rokek? Nola daramatzan gai horiek? Bai, filmean kontatzen den bezala, ez dakit aur bat izan da, ezer esan duen horren inguruan edo. Filma, berak ikusten du ipui bat bezala. Etengabeari gara ipui hori kontatzen. Baina aur bat denez ez dakit galderaren bat egin duen edo iruzkinen bat edo horren inguruan. Ez, etxean zen den. Orduan ondartza. Gehiago dago, guztiz normaltzat ikusten du, helen esaten genuen, espazio lausotu hori dela, lausotu hori bizi izandako bizitzaren eta amets egindako bizitzaren artean, autoan gaudenean edo mentian gabiltzenean edo maastira joaten garenean edo bainatzera dana da ikuskizun bat, bizitzaren abentura, odeiak ez dira odeiak, baizik eta izakiak, baina aldi beren aprobetxatzen dugu uran ondik datorren eta zergatik ura botatzen duen, zergatik den eta alako batien esaten dizu, argiaren transfigurazioa eta iztegi hori haien iztegia da. Aurrak dira, dan imitatzen dute, bai? Modu batean mintzatzen bazara, mutikoa modu hortan mintzatuko da, eta argiaren transfigurazioa gauza hori esan beharrean, Mediterraneoan tokatu zaigu bizitzea eta ez daukagu ideogramarik eta orduan esaten dugu beste leku batzutan esango dute hori eta hor interpretazio oso bat egongo da. Galdera egin aurretik, ilusio egingo dizu esango dudana, baina nirekin lortu duzuna izan da gaur arratsaldean filma ikustari utzi eta kometak egan jartzera bultzatu nauzu eta zorionak horregatik. Baina filmaren tonua galdetu nahi nizun zeren iruditzen zait oso zaila seme-alabez hitz egitea batez ere aurrak direnean, sentiberako kerian erori gabe eta hori oso normala da kantuetan, zineman, literaturan seme-alabez hitz egitea eta halako gozoegi jarri gabe, eta uste du lortu egin duzula, ahalegindu egingo horretan ez dakit. Beti izan naiz kaskarra ikasketetan eskola utzi nuen garaiz kanpo
garaiz aurretik, eta ez naiz gai gauzak gogoan hartzeko orduan. Josep Plak esaten zuen bezala, hitz egin behar da inguruan dituzun gauzez. Oraingoz dakit hau egiten eta beti hitz egiten dut gauza horietaz inguruan ditudan gauzez. Nahi nuk genero zineman sartzeko, baina gai izan nintzateke bazakit, orduan mintzatzen naiz, niretzat jariatzen diren gauzez, alegin bat egin behar badut ezin dut. Orduan da, suposatzen dut urtetan barren egin ditudan filmetan ez dudala nahi nuena egin, baizik eta ahal nuena eta utzi didatena, eta batzuetan ongi atera baldin bada, agian horregatik izan da. Bigarren imperfekzio bada, ez da ahaztu behar. Artean perfekzioa ez dara existitzen. Ahaleginak gora bera. Eta atzean irain badago edertasuna eta misterio puntu bat, eta hor kontatzen da dena. Hori baita zinema, azken batean, puntu magiko hori. Zinema alako ikasketa bat da, ez? Gizakia garen aldetik, hazi egiten gara, zinemarekin batera, literaturarekin batera, pinturarekin batera, jendearekin hizketan, afaltzen, maitasuna eginez, ez dakit, beti dago nola kudeatzen ditugun sentimenduak. Engranaia hori da bizitzako abentura handia eta kontrasan handia da, oso kontrasankorra gara gizakiak daren aldetik eta erditik baldin bagoaz, nola kudeatu egunerokotasunezko guneak, nola aurre egiten diegun emozioen eta kontrasanen mekanismoari, eta jartzen duzu kamera bat, eta hor bai, badago lan bat, begiratu bat, eta behaketazko urte askoren emaitza da, hori da bizitzaren helburua. Planteatzen badut, halako erronka bat egitea, eta ez hor dana galtzen da. Zinemak bere magia galtzen du, eta ni zinematik nator, eta izugarri gustatzen zai zinema. 8 urte nituenetik, 10 urte nituela egin nituen nire lehenbiziko filmaketa. Nire genero filmak ziren danak, Indiana Jonesen gauzak, zombienak, nik zineman ikusten nuenaren halako berregite bat. Baina hortik genero filmak egin ahal izatera, hortarako artisaua izan behar duzu, maisu bat behar bada, ez dakit, egunen batean horra amaituko dut, eta bestela oso paradoxea divertigarria da, bizitza osoa genera egin nahian eta ezin, hori da bizitza, ez? Eta hori daramazu eguneroko bizitzara, eta gauza berbera da, behar bada zure semearekin june duzu kometa egan jartzera eta ezin duzu, baina horrek leku miresgarri bat da eraman gauzaitu zure semearekin, eta hori da importantea, eta hor jartzen duzu zure begirat, eta eraikitzen duzu gauzen gaineko begirada bat zure semearekin, hori da zinema, edo literatura, edo pintura. Galdera gehiago? Ez badago gehiago? Eskerrik asko. Igande ona denontzat.